Kontxo, Jose, aspaldiko, ze moduz? Hementxe, goizean osteratxo bat egin, ilobekin apur bat egon, eta orain basorditxo bat hartzen. Hori bizimodu erretiratuta gero, Hainbestekoa, merezi dugu, zu. Bai, benetan ere. Gainera, zuk egiten zenuen lana, lehertuta maituko zenuen, ezta? Tira, ohitu egiten zara, baina etzen lan makala. Batzuetan ezin ditzen ohetik jaiki ere egin, gerriko minarekin. Ordu asko egiten altzen dituen lanean. Ordu asko ez, normal, beste dozein langilek bezala. Nik goizeko 9:00 ordu batera eta arratsaldeko 3:00 7:00. 8 ordu guztira. 8 ordu bai, azelako 8 ordu. Bueno, horretan ere gora berak zeuden. Nik 4 auzo nituen banaketarako, zuena tartean. Kontua da Akarregi auzoko etxeak berriak zirela, eta horietan igogailua zegoen. Imaginatu zelako aldea, igogailua egon ala ez. Horixe ba, Izan ere guk derrigor eraman behar genuen botila bezeroaren ateraino. Batzuetan etxe barrura sartzeko ere eskatzen ziguten. Gogoan dut, bazegoela zure auzoan emakume bat, kexatzen zena, eurenera ez nuela eramaten. Igogailurik ez zegoelako. bai? Eta egia zen hori? Baizea, aitzitik igogailu gabeko etxera joaten saiatzen nintzen lehenengo, fresko nengoenean. Jakina, botila horiek eramateko... Pentsa, beteta 25 kilo baino gehiago pixatzen zuten. Joe! Eta utxik ere 13 bat. Eta non kargatzen zenuen kamioia? Biltegi nagusian, Uribideko industrialdean zegoen. Egunero autoan joan eta... Autoan joaten zinen? Autobusa edo... Orduan ez zegoen, gaur beste garraio publikorik. Eta puntualitatea ere alamoduzkoa izaten zen. Ez, ni beti kotxean lanera. Kamioia han egoten zen kargatuta. Bertako langileek kargatzen zuten. Nik kamioia hartu eta auzoetara joaten nintzen. Kalean aparkatu, klasona jo eta jendeak orduan emakumeak gehien bat eskatzen zidan. Laugarrena B, bale nik. Saiatzen nintzen pare bat botila eramaten ostera bakoitzean. 2 botila batera? Txinga eroate jokorako entrenamendu ederra. Bai ba, txapeldun izango ginen gu. Zu eta gehien bat emakumeak esan duzu eta gainera txisteetako protagonistak zineten zuek. Bai, askotan esan didate auzoko ume guztiek nire antza dutela. Ai, ipuñak. Eta zuk krisia ezagutu zenuen? Bueno, apenas. 80ko hamarkadan hasi zen krisia. Etxe guztietan hasi ziren, irigasa sartzen. Eta gurea desagertuz joan zen. Baina tira, ni erretiratzeko garaian nengoen eta libratu egin nintzen neurri batean. Bai, alde ederra etxean, botilak aldatu, zuek zaindu, gas usaina askotan, orain erosoago bizi gara alde horretatik. Bai, hori egia da. Bueno, ba, Jose, ondo segi eta goraintziak etxean. Bai, zure partez. Agur.